Futbola. Quiere dar la vuelta el futbolista de Reus, lo hace de maravilla. Sigue Sergi Roberto. Pilota. Jokoan luze Aimarrek. Eta pasatu egin du gainera. Txirrindularitza. Martin, Samuel Sánchez, Joaquín Rodríguez, Bauke Molema, Kirilen kare hor da, Roi Kostatzerago. Hainbat kirol ezagutzen dituzula garbi dago. Baina kirol munduan non hasten den garbi geratu altzaizu? Izar Sukiak kirol jardunaldien informaziorik freskoena eskaintzen dizu. Kirol Time. Egunon entzule guztioi. Jada uztaiak 7 da gaur, San Ferminak baitere hasi direla. Eta, ni beti ezela, kiroleko albisteak kontatzen jarraituko dut. Eta, gaur hori bai, saio amaieran kaie izango da nirekin, eta oso gai interesanteak dakar, eta orain asteroko legez, pixka bat, orain bai, saio hasieran komentatuko dela fitxeaketen merkatua, zeren, aurreko saioetan intentzioa nuen, baina, denborarik gabe geratu, eta, orain bai, aste honetan, orain txertan asteroko legez kanta bat ipiniko dut, eta orain txertan izango naiz, fitxeaketen merkatuko berri guztiekin. Bitartean hemen eusten dizuet ez gratis Arnau Grisonen kanta itzelau. Orain izango naiz bueltan. Primer día de vacaciones, una siesta ilimitada, rascarse los cojones, disfrutar haciendo nada, follar en una fiesta o saberte la respuesta, la piel de gallina recordando el gol de Iniesta. Me sabe mal, pero mear en el mar es un gustazo que nadie me va a quitar. Lunes de Juego de Tronos, ver caer al poderoso, arreglar la sociedad entre todos nosotros, vivir en un buen libro, un viaje con amigos, la posibilidad de acabar haciendo un trío. Espabila, que sonreír es gratis, regala buen rollismo, orgasmos y armonía. No hay prisa, que ser feliz es gratis, entona esta canción y si no sabes improvisa. La bienvenida de tu perro, día sí día también. Encontrar un billete, aunque no sea de 100. Llegar a casa por la noche y tener comida en tapes. Repasar todos tus dientes cuando te quitan los brackets. Y dormir y comer y llorar de alegría y beber. Que la vida son 2 días. Aprender un insulto en otra lengua. Emocionarte con un solo de trompeta. El primer sorbo de cerveza en copa congelada. Besitos en el cuello que acaban en mamada. Espabila, que sonreír es gratis, regala buen rollismo, orgasmos y armonía. No hay prisa, que ser feliz es gratis, entona esta canción y si no sabes improvisa. Espabila, que sonreír es gratis, regala buen rollismo, orgasmos y armonía. No hay prisa, que ser feliz es gratis, entona esta canción y si no sabes improvisa. No pagues, es gratis, ni un duro, que es gratis, sonreír es gratis. No, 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 que ser feliz es gratis. Jada kanta entzunik,
Orain bai, pixka bat tokatzen dela fitxaketen... fitxaketaz hitz egita, lehenengo hasiko naiz pixka bat. Liga Santanderreko batalde guztien errepasoa eginez. Lehenengo Alabesekin hasiko naiz. Sesioan aurkitzen ziren aurrek urtean, eta aurten bueltatzen dira... Demirovic Almerian aurkitzen zela, Nando Extremaduran egon zela, Javi Muñoz Oviedon aurkitzen zela, Dani Torres Albacetekoa, Adrián Dieguez Huescan jokatu zuela, Anderson Emanuel Sotxausen, Rafa Navarro Sotxausen baita ere, eta Rafa Paeze baita ere Sotxausen zegoela. Eta fitxaketak egin dituena berriz urrengo hauek dira. Asier Garitano entrenatzaile bezala, berriz Lucas Pérez West Hameko aurrelaria, Oliver Verdom Sotxausekoa jokalaria, baitere Sotxauseko beste jokalaria da baitere Giando Fuchs, Ramon Mierez ere Atletico Tigresetik dakarte, Saul García Deportibotik, Luis Rio Almeniatik eta Pere Pons Gironako jokalaria. Eta berriz joan zaien jokalariak dira Alex Blanco Valentziara joan dela, Inui Betisera, Darko Prasanach baitere Betisera, Joni Malagara, Diego Roland Deportibora, Kaleri berriz Deportibo Maldonadoa, Borja Baston Suastitia, eta Belardo entratze bezala, kaleratu joan egintzena, kontrata maiz zitzeelako. Eta horrendik pixka bat, beste fitxaketatu komeni zaie, eta zurrumurruak haue direla. Batxaglia Sporting Lisboako jokalaria, Javi Eraso Leganesekoa, Gaizka Larrazabal Atletikekoa, Guevara Real Sociedadekoa, Simunovic Celticekoa, Jose Newcastlekoa eta Ruibal Betisekoa. Hori Alabesi dagokionez, nahiko baja izan ditu, baina baitere ondo ari da indartzen. Atletik, horrendik ez dela asko mugitu esuntike, sesiotik bueltatzen direla. Bezga Leganesen aurkitzen zela, Ganean Numantzian eta Antoni López Almerian. Berriz, fitxaketak urrengo behira. Gaizka Larrazabal, beste berriz Villalibre, eta Jokin Ezkieta, hori da Bartzelonatik datorrela. Eta berriz, bajak, berriz joan diren jokalari dira, Etxeita, Iturraspe, Rico Txusa eta Sabin Merino, eta berriz Remiro joan dela Real Sociedadera. Anetik ikusten horrendik ez dela asko mugitu pixka, baina horrendik nik uste dut nahiko fitxaketak gelditzen zaizkiola. Berriz horrein, Atletico Madrid okatzen da, ataldea benetan asko ari da mugitzen fitxaketen kontuetan, zeren jokalari asko ari zaizkio joaten, eta fitxaketa asko ari dira egiten da, mugimendu asko dute. Sesiotik bueltatzen dira Roberto Olave Extremadura aurkitzen zela, Werner Maragan, Bersaliko Inter de Milanen, Andrea Moreira Feirensen, Bernard Mensah Kaisesiskorren, Kieto Fulhamen eta Estiapakase Parman. Berriz, fitxaketak egin duzenak urrengo bedira Felipe, Oporton aurkitzen zela, Nicolas Ibañez Atletico de San Luisekoa, Marcos Llorente Real Madridekoa, Lodi Atletico Paranensekoa, Joao Felix mendan dirutza gastatu dela jokalari honetan Benfica aurkitzen zen, eta Hector Herrera baitere Oportuko jokalaria. Berriz, nahiko baja ere badute Lucas Bayerrera joan zela, Odin berriz Inter de Milanera doa kapitain handi hau, Vieto Sporting de Portugalera, Mensah berriz Kaiserisporrea, Gelson berriz Monakora doala, Alex Warner eta Nicolas Ibañez baldaztela, Rodrigo jada Manchester Cityra Manchester City fitxatu duela, aurreko ostiralean ere, Juan Fran ere amaitzen zaiola kontratu eta joan egingo dela, eta ere Griezmann hortxe aurkitzen da, bideo batean komunikatu zen bazijoala, baina oraindik normalean Barça fitxatuko du, baina oraindik ez dute pagatu bere klausula, eta pixka bat horrentxe gertan oso bero dago zea hori Griezmannen asuntoa, zene
Atletico Madrid oraintxe bertan obligatzen dio entrenatzera joatera Atletico Madridekin. Eta berriz, interesaren zaizkien jokalariak urrengo bedira, Hermoso espainolekoa, Milenkovic Fiorentinakoa, Alex Telles Oportokoa eta Nelson Semedo Barçako jokalaria. Bartzelonan berriz, txekera ondirik ez dute egin, baina, zesiotik bueltatzen da Sergi Palencia Girondinen zegoela, Douglas Sivaspor Turkon eta Hortola Deportibon. Berriz, fitxatu dute De Jong eta Neto, eta orain baitere, berriz, joan direnak Murillo Valentziara botatu dela, Bermealeni amaitu egiten zaiola kontratua, baten Sassuolora botatu da, Kukureia berriz Eibarrera joan dela, Douglas baitere Marc Cardona Osasuna amaitu dela, Zilesen Valentziara hor kromaldeketa egin zuten Netorekin, Andre Gomes Evertonera, Denis Suarez Zeltara eta Jokin Ezkieta Atletikera joan dela. Eta interesatzen dira, De Ligt Ajaxeko De Jongekin oso eramaten den jokalari hau, Griezmann baita ere, Rodrigo Valentziako aurrelaria eta Estuani baita ere. Hor behatzi baten bilari dira, zeren Suarez jana nahiko da dugu eta baita ere Neymar da zeneteke hotxa handiatatzen ari den fitxaketa zeren buelta detu egin omen du Barçara eta hortxe baita ere Griezmann da aurrelarieko nahiko zurrumurru daude Barçaren fitxaketen inguruan. Eta berriz urrengo taldea tokatzen dena da Betis. Ez duela oso ondo bukatu demoraldi aurrekoa, eta zesiotik bueltatzen dira, Bodebouz Zelta jokatu zela, Inui Alabasen aurkizitzela, Rasona Txoikere Alabasen aurkizitzela, Tamarasa Cardiff Cityn zegoela, Tosca Pauke, Narvez Almerian, eta Aitor Rubier Rayon Majadahondan. Txaketak urrengo dira, Rubi entrenatzaile bezala dutela, Espainoletik etorri dela, eta Juanmi Real Sociedadeko aurrelaria. Berriz joantzizkien jokalariak aurrengo dira. Kike Setien entrenatzaile bezala, Jese PSG-era bueltatzen dela sesioa amaitu ondoren, berriz, Emerson baita ere sesioa amaitzen du Atletico Mineirotik, Sergio León Levantera duela, eta Alex Alegrian berriz Mallorcara joan dela. Eta fitxaketa gola interesatzen direnak edo zurrumur asko dagoena bere inguruan, da Emerson egon zela bazaituta hori interesa dutela fitxatzeko, baitere Gerard Moreno Villarrealeko aurrelaria, Alex Moreno Rayo Vallecano baitere, Radoja Zeltakoa eta Rebotxo Gingampeko jokalaria. Dugu zurrumur asko dagoela eta mugimendu asko egongo dela aurten merkatuan eta fitxaketen inguruan. Nahin Zelta da fiskartukatzen da itzegita. Aurten ere ez du oso ondo amaitu, egira salbatu egin dela, Iago Aspasok lesionatuta egon ondoren nahiko ari finean ibili ziren, eta zesiotik bueltatzen dira Roncaglia Valentzian aurkitzen zela, Beauvue Caenen eta Mazan Venezian. Ez jada egin duten fitxaketak urrengo dira, Gabriel Fernández Peñaroletik datorrela, eta Denis Suarez Barçako jokalaria. Eta berriz, jokalari dira Radoja, eta baitere Cabrale berriz Patxukan aurkitzen dela. Eta fitxaketa bat egitekola interesa handia duten inguruan dira, aurkitzen dira Flavien Tait, Angerseko jokalaria, Nolito, baita ere Sevillako erdilaria, Santi Mina Valentziakoa, eta Aido Jenkeko beste jokalari bat. Eta orain beste hainbat talde geratzen dira oraindik errepasatzeko. Baina hementxe jarraitu horretik, hementxe uste dizuet beste kanta bat, eta orain izango naiz errepasatzeko Eibar, Español, Getafe, Granadere talde berria dugula, Leganés, Levante, Mallorca ere talde berria, Osasuna ere Real Madrid, Real Sociedad, Sevilla eta Valencia, Valladolid, Villarreal eta talde horien fitxaketak errepasatuko ere oraintxe izango naiz bueltan. Ez du bakarrik errepasatuko Liga Santanderrekoa, baitere nesken ligakoa, Saskibaloian ere mugimendu desente ari da egoten. Hementxe uzten dizuet, nik uste dut
udarara gogoratuko dizuen kanta bat hementxe uzten dizuet. Calypso kanta. Aurrera Luis Fonsi. Bailalo. Bump on the rhythm, bump on the bassline. Confident you never get decline. Man, come off and beg you take time. Fonsi and Steph London. Yo no sé qué pasará. Tu cuerpo frente al mar, mezclando arena con sal. Yeah, come on. Pero yo sé que no es normal lo que puede pasar si tú me dejas entrar. Yeah, yo tengo lo que tú buscas. Calienta tanto que asusta. Sabes lo que te gusta, te gusta, te gusta. Prendiendo fuego en el suelo, pintando estrella en el cielo. Y te diré lo que quiero. Si tú te quedas conmigo, bailando toda la noche, cerquita de mí, al ritmo de amor y derroche. Lo que me pidas yo lo haré, donde tú vayas llegaré, toda la noche te daré. Calypso, te daré. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, te daré. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, te daré. Ain't got no safety, but I swear I be falling. Daddy, daddy, I know that you want it. Don't wanna fight, cause I love when we dancing. 1, 2, 3, está buena. Con un poquito de cerrón en tu boca. No tan poquito pa' que te vuelva loca. Esa mirada tuya no se equivoca. 1, 2, 3, está buena. Anyway, you damn it, you know I tip it top. Top down, all in your town, we live it top. Still got an attitude and I don't give a what. Tell a DJ I'm on it, pull up when we pull up. The way the things set up, y'all I get take up. Then I move slow so they done just set up. You know we never lie. Pull up to the front, but we coming through the back. Yo tengo lo que tú buscas. Calienta tanto que asusta. Y sabes lo que te gusta. Te gusta, te gusta. Prendiendo fuego en el suelo, pintando estrella en el cielo. Y te diré lo que quiero. Si tú te quedas conmigo, bailando toda la noche, cerquita de mí, al ritmo de amor y derroche. Lo que me pidas yo lo haré, donde tú vayas llegaré, toda la noche te daré. Calypso, si tú te quedas conmigo, bailando hasta mañana, corremos el riesgo de despertar en mi cama. Lo que me pidas yo lo haré, donde tú vayas llegaré, toda la noche te daré. Calypso, te daré. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, te daré. For the world. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, 1, 2, 3. Calypso, te daré. Eta orain lehen Eibarren amaitu dute errepasatzen fitxaketak eta markatu ez zeltan orain Eibarrekin hasiko naiz. Sesiotik bueltatzen dira Joel Valladoliden aurkitzen zela, Martinez Granadan eta Ergezabal Alcorconen. Berriz, fitxaketak urrengo bek izan dira. Kukureia Barçatik datorrela, Tejero Albacetetik, Esteban Burgos Alcorconetik, Asier Benito Aletiketik eta Robert Correa Cadizetik. Eta berriz joan diren jokalariak hau dira: Pere Milla Eltzera joan dela, Marc Cardona Osasunara, Jordan Sevillara eta Ruben Peña berriz Villarrealera. Eta fitxatzeko interesatuta daude Jefferson Nacimiento, Sporting Portugaleko jokalaria, eta Eugenia Albacetekoa. Hori Ibarri dagokionez, Espainoli berriz sesiotik bueltatzen da Pipa, Nastiken aurkitzen zela. Egin dituzten fitxaketak urrengo behira: David Gallego, Rubi Berizisa joan ondoren, David Gallego fitxatu zuten zela, Adria Pedrosa, Luis López
Paul Lozano Finilekoa eta Bernardo Gironako jokalariak. Eta berriz, joan direnak urrengo dira. Roberto West Hamera, Oscar Duarte eta Sergio García jada kontratu amaitzen zutena. Rosales Malagara gueltatzen dela. Alfa Semedo berriz Benficara gueltatzen da. Rubi entrenatzea zela Betisera joan dela. Eta Álvaro Vázquez. Eta zean berriz, dada Europan sartu duen Championseko postua, Europa Ligeko postua lortu zuela. Sesiotik guetan zaizkio Filip Manojlovic, Álvaro Jiménez, Iban Alejo, Txuli, Lazo eta Marbeli. Berriz, fitxaketak egin dutenak Maximovic, Valentziari erosia, Raúl García Gironako lehenko jokalari eta Jack Harper Malagatik etorri dela. Eta berriz joan zaizkie Samu, Folkier eta Cristoforo. Interesan dira dute fitxaketatan Enrique Gallegorena, Faisal, Bragi, Ceballos, Nolito, Javi García eta Adrián López. Berriz, horrengo taldea Granada da, hori bai, lehenengo mailara baigo dela, eta hau dira, zetetik bueltan zezkena. Baena, Melbourne Victorina aurkitzen zela, Peña Tondelan, Pablo Vázquez Kultura Leonesan. Berriz egin dituzte bi fitxaketa, Fede Biko Leganesekoa eta Neider Lozano Eltsekoa. Berriz joan zaizkie Pozo Sevillara, San Emeterio Valladolidera, Martínez Eibarrera, Dani Ojeda Leganesera, Martin Ongla Royal Antwerpera eta Ader Castellano Numantziara. Eta fitxaketa interesatuta daude fitxatzea Jose Carlos Lazo Getafekoa, Loren Betiseko kanteranoa, Arana eta Carlos Fernández Sevillako jokalariak, Luis Milla Tenerifekoa, Fran Villalba Valentziakoa edo Álvaro Jiménez Almerikoa, oraindik desente merkatu geratzen da. Leganes ere oso mugimendu handian dagoen taldea da. Sesiotik buelta ez ezkio Ojeda, Granadan aurkitzela, Facundo García AEK Larnakan, Obusu Salamankan eta Joshua Mejías Cartagenan. Fitxaketak urrengo bedira, Juan Muñoz Alcorconeko ex-jokalaria, Oscar Rodríguez Real Madridekoa, Jonathan Silva Sporting Portugalekoa, André Grandi Internacional de Madridekoa, Aitor Ruibal Betisetik datorrela, Fede Varela Rayo Majadahonda Portotik, eta Soriano berriz Sevillatik. Baina hori bai, nahiko desente baja eduki dituzte. Lunin Real Madridera bueltatzen dela, Andrés Prieto, Juan Fran bete Deportivo dela, Niom West Bromwich Albionera, Reyes Fenerbahçera, Omeruo Chelseara, Silva Sporting de Portugalera, Vesga Atletikera, Santos Malagara, Carrillo Southamptonera, Bray White Middlesbrougera, Elzar Al-Ahly taldera, Fede Biko Granadara, Ezequiel Muñoz berriz Lanusera eta desente baja dute eta interesatzen zaizkie Tomeu Nadal Albacetekoa, Bono eta Borja García Gironeko jokalariak, Omeruo Chelseako jokalaria, Dani Martin Sporting Gijonekoa eta Lunin ere interesatu egon ziren porteori fitxatzea. Eta berriz, orain Levantera pasatuko gara, nahiko demoraldi bukera ona egin zutela, Sesiotik bueltatzen dira Iban López Nastiken aurkitzen zela, Ibi López Sportingen, Pretsic Estrasburgon eta berriz Sabeljic Almerian. Eta egin duzten fitxaketa dira Sergio León Betisetik. Horrela ez du asko jokatu Betisen, baina Osasunan egintzen demoraldian oso ondo jokatu zuen. Clerc berriz Osasunatik horrela, Miramo Huescatik, Bezo Valentziatik, Hernani Oportotik eta Gonzalo Melero Huescatik. Berriz joan zaizkion jokalari dira Borja Mayoral, Real Madridera bueltatzen dela, Sesioan zegoela, Jason Valentziara joan dela, Robert Pierre Deportivora, Pedro López jada libre geratzen dela, eta Ruben García berriz, eta interesatzen zaizkie berriro Mayoral bueltatzea, Robert Pierre, eta Bela Albazteko jokalaria. Eta berriz baitere aurten igo dela Mallorca bigarren mailatik lehenengo mailara, oraindik ez du fitxaketarik egin, Sesiotik, fitxaketa egin dituen ez du inor saldu, egin dituzten fitxaketa dira Budimir Krotonekoa, Valgent Chievo Beronakoa, Alex Alegria Betisekoa,
eta Pablo Txabarria ez da remensekoa. Berriz bajak ez dute da sesioan ez duketen jokalaririk. Eta Osasunan berriz sesiotik bueltatzen dira David Rodríguez Numantzian aurkitzen zela eta Antonio Otegi berriz Melian zegoela. Eta berriz fitxatu dituzten jokalariak Tximi Abila zeituta zegoela aurreko urtean egon da zeituta Hueskan, oso denboraldi ona, San Lorenzoko jokalaria, orain Osasuna fitxatu du, Cardona Bartzelonatik datorrela, berriz Rumen García Levantetik eta Estupiñan zeituta Watfordretik. Berriz baja Clerc Levantera joan dela, Miguel Díaz eta David Rodríguez baita ere. Eta baita ere asko ari dena mugitzen fitxaketen merkatu honetan, Real Madrida, zesiotik gueltatzen dira Gerard Vitesera, joan dela Realera datorla zeditu moduan, James Bayerretik, baina nik uste dut ez duela aukera hondirik izango, Raúl de Tomás joan dela berrir bere, zesiotik gueltatzen dela joan dela, eta Teo ere segurazki Saoldo egingo dute eta Borja Mayoral ere segurazki joan egingo dela. Eta fitxak eta berriz izan dira Hazard Chelsea-ko jokalari aurrelari on hau, nik uste dut titularetako bat izango dela, zer oso jokalari da, berriz baitere Jovic Eintracht-txekoa, Rodrigo berriz Santosetik datorrela, Vinicius bezalako gaztetxoak, Milita Oportotik eta Mendi Lyonetik. Eta joan zaizkio jokalariak Oscar Rodríguez Leganesera, Marcos Llorente berriz Atletico Madridera, Kovacic Chelseara, De Tomás Benficara joan da Reguilon berriz Sevillera eta Odgerar basando bezala zedituta Real Sociedadera. Eta interesantzia izan jokalaria dira Pogba Manchester Unitedekoa, orain zurrumurru badago zen PSG-ek ofrezitu diola Neymar jokalaria Real Madridi, Mbappé baita ere gustatu zen fitxatzen asko balio eta nahiko zaila da PSG-ek nitzekea baita ere Erik Setonde jabenko edo Van de Beek Ajaxeko jokalaria. Eta kanta errepasatzen, kanta ipia horrek taldea errepasatuko dut. Reala, Realan sesiotik gueltatzen dira Jun Guridi, Milan esera horretzen zela. Eta berriz egin zen fitxaja dira Movido Zainan, lehen zeti atorrela, Remiro Atletiketik eta Alexander Isa berriz Willem Bigarnetik, Portu Gironatik eta Gerard zeitu ezela Real Madridetik. Eta baja dutuzena dira Teo, egotzela zeituta, berriro bueltatzen dela Real Madridera, Sandro Evertonena bueltatzen dela, eta Juanmi Betisera joan zela. Interesatzen dira Borja Mayoral Real Madrideko aurrelaria, eta Rebotxo Gingameko jokalaria. Eta, saiorekin aurrena jarraitu horretik, jada bakarrik edetzen diren taldeak errepasateko dira Sevilla, Valencia, Valladolid eta Villarreal. Hementxe usten dizuet beste kanta bat, Contra la Pared izenekoa, Sian Paul eta J Balvinen kanta. Espero disfrutatzen, oraintxe izango naiz berriro bueltan esan duan talden fitxaketak, dena errepasatzeko, kanta itzela, oraintxe izango naiz bueltan, aurrera, Contra la Pared. El negocio socio, de día y de noche me llama. ¿Qué quiere de nuevo en mi cama? No fue suficiente una vez. Ahora de día y de noche reclama. The thing them call tricks is for kids and we don't play games. Straight business, hey big girl, tiny funny track. Hear what me saying? Balvin, tell them again. Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Fire to the thing when me give her one time. She loving it so much she have it pants feed all. I dem a meet and me give her 2 times. That's how when me start see the girl I get wild. 3 times me give her the wickedest one. She loving that style and she love the profile. 4 times me give her that grind. Say well below colors in her mind.
Anytime she want me, fi set it on fuego. Say the girl a ball fuego. Girl said she just can't forget it. De día y de noche me llama. Night and day. ¿Qué quiere de nuevo en mi cama? Want me not be. Ya lo sabes. No fue suficiente una vez. Ahora de día y de noche reclama. That's what she said. Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Buscara más cara de que fue. Que me tenés contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Se nota ya, se fuma sola la busca ya. Me pide un trago de fruta. Yo sé cómo es que disfruta y cómo le gusta. A ella le gusta ya. Se nota, se quita sola la ropa. Se otro shot a la roca. Sé que todo le provoca cuando se aloca. She might as well be attached to me. Now she can't go a day without chat to me. Said she love the way me give her love naturally. And she can't stay away, snap back to me. She gridlock to me. Fuego. Say the girl a ball fuego. Anytime she want me, fi set it on fuego. Say the girl a ball fuego. Girl said she just can't forget it. De día y de noche me llama. Night and day. ¿Qué quiere de nuevo en mi cama? Want me not be. Ya lo sabes. No fue suficiente una vez. Ahora de día y de noche reclama. That's what she said. Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Tiny the one here, Shampoo. Ratings. J Balvin. Tiny. Eta bueno, kanta hau entzun ondoren jada kaia sarturretik gutxi geratzen da. Eta bueno, azkeneko taldeak errepasatuko ditut. Eta bueno, jada kaia sartuko da nirekin baitz egiteko, hainbat gaietaz. Sevillan segitzen nuen, sesiotik bueltatzen dira Kortxea, Benfican aurkitzen zela, Carlos Fetz, Deportivo Antzegola eta Pozo Granadan. Sergio Rico portera berriz Fulhamen. Fitxaketek egin zinenak urrengo bedira. Lopetegi entrenatzaile bezala, Dabur Salzburgoko jokalaria, Diego Carlos Nantesekoa, Jordan Ibarrekoa, Luke de Jong PSV-koa, Jules Kounde Girondinensekoa, Lucas Ocampos Olympique de Marseillakoa eta Reguilon Real Madridekoa. Eta berriz joan zaizkien jokalariak urrengo bedira. Mercado Alrayanera, Andres Silva Milanera bueltatu da, Gonalons Romara, Napolisera joan da, Muriel berriz Atlantara, Promes Ajaxera, Marc Gual Gironara zeituta, Sarabia PSG-era, eta Soriano zeituta Leganesera. Eta interesan zaizkien beste jokalaria dira Jaziki Trabzonsporreko jokalaria, eta beste berriz Sabanier Nimeseko jokalaria. Valentzian berriz sesiotik bueltatzen dira Abdenour Olympique de Marseillan aurkitzen zela, Murillo Bartzelonan, Nacho Gil Elchen, Medran Rayo Vallecanon eta Razik Tenerifen. Egin zen fitxaketa dira Jason Lehmann ditiatorela, Manu Vallejo Cadizetik, Jorge Sáenz Tenerifetik, Salva Ruiz berriz Mallorcatik, Zilesen lehen esplikatu bezala, kromon aldaketa egin zuen neto junten Bartzelonara. Eta Zilesen netorri zen. Valentziara eta Txerixak Bierralera joan dela. Eta berriz, Bierretik datorrela, berriz bajak dira Ronkak Lea Zeltara joan dela, neto Bartzelonara, Bezo Levantera eta Lato zeituta PSG eta Laton kasuan Carlos Solerbe laguna egon dela kanteran berekin karto sopori bat diazio eta pero beze buelta iztezen juego oso jokalario nada. Interesan zaizkie Falcao Monakoko aurrelaria, anteko gara jokatuteko aurrelari itzelau, Johnny Alavesekoa, Damian Manchester Unitedekoa,
Maxi Gomez zelteko horrelaria, Rafinha Barcelonako jokalaria eta Borja Iglesias espainoleko basan dideke goleatzaile handi hori talde askok nahi dutela berekin urrengo demoraldian. Berriz, Valladolizen zesiotik bueltatzen dira David Mayoral, Alcorcon aurkitzen zela, Jose Antonio Caro Albaceten, Fede San Emeterio, Granadan, Chris Ramos Sevilla Atletikon, Álvaro Aguado Cordoban eta Antonio Domínguez Sabadellen. Egin dituzten fitxaketa berriz dira Jorge de Frutos Castillati datorrela, Pablo Herbias Eibarretik, Sandro Evertonetik, eta Eresunal Villarrealetik zedituta. Eta bajal dira Borja, Antoñito, Michel, baitere Joel Eibarrera botatzen dela, Keiko Malagara, dela, Diego Estandar de Liejakoa eta Daniel Verde Romara. Eta interesten dira hola, fitxatzeko dira Antoñito, Kike González Deportibokoa, Enrique Gallego Hueskekoa, Javi Sánchez eta Cristo Real Madridekoak. Eta berriz, Villarreal da azkeneko taldeak geratzen da errepasatzeko, da zesiotik bueltatzen dira Pau Torres Malagan aurkitzen zela, Soriano Bolognian, opción de comprakin, berriz, Semedo, Rio Abetik, Leo Suárez Mallorcatik, Endiane Malagatik, konprako opzioarekin. Berriz, fitxaketak Raúl Albiol fitxatu den Napolesetik eta Rubén Peña Ibarretik. Eta juntzezkien jokalaria dira Sansone eta Roberto Soriano, Boloniera joan direla. Berriz, Bonena kontratu amaitu zaiola. Fornals, Hueskan bera joan da. Subogeita bat Europea oso ona egin du. Javi Fuego Sportingera joan da. Ruben Semedo berriz Olimpiakosera. Simon Moreno Almeriara, Cheryshev Valentziara. Eta, esan dut, Enesunat zehituta Valladolidera. Interesatzen den jokalaria berriz da Calero Valladolideko jokalaria. Eta, hemen amaitzen dut bizkat errepasoa. Eta kanta bat ipin ondoren oraintxe bertan sartzen da kaian irekin. Hainbat gai difestuan izan entzuteko, hitz egiteko, eta hemen txausten izuet Aitanaren kanta hau, Nada Sale Mal kanta, eta oraintxe izango naiz buetan, 6 amaieraraino kaiakin pixka bat bari da komentatzeko gai guztiak. Esan dizu bezala, hemen txausten izuet Nada Sale Mal Aitanarena. Aurrera! Hoy te propongo que seas mío, pero no sé por cuánto tiempo. Yo la verdad no he decidido si es para siempre, para un momento. Sin saber qué va a pasar, un paso más hay que dar. Hacerle caso al presentimiento y así dejarnos llevar. Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Si tú pones 100, yo le pongo más y veremos al final. Entre tú y yo no hay margen de error, todo va a salir natural. Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Si tú pones 100, yo le pongo más y veremos al final. Entre tú y yo no hay margen de error, todo va a salir natural. Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Sin saber qué va a pasar, un paso más hay que dar. Hacerle caso al presentimiento y así dejarnos llevar.
Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Si tú pones 100, yo le pongo más y veremos al final. Entre tú y yo no hay margen de error, todo va a salir natural. Y si jugamos bien, nada sale mal, solo tienes que arriesgar. Cuando apostamos, siempre ganamos, no hay nada que perder. Cuando apostamos, siempre ganamos, ¿qué le vamos a hacer? Hoy te propongo que seas mío, pero no sé por cuánto tiempo. Eta agindu dizudan bezala, hementxe dago gaurkoan Kaia nirekin, eta nesken kirolen inguruan baitze ingo dugu, eta egunon Kaia, zer moduz? Egunon ederki izar, ia bukatzen ari gera ezta, kolaborazioak. Geroz eta saio gutxiago geratzen dira. Hori da, gaur beste hainbat gaietaz. Hori da, baina gai onak izango dira gaurkoak. Gaurkoak itzelak, lehenengo albistea, oso albiste, aurrera beste pausua gehiago dela, eta konta eguzu ze albiste, ze berrio. Guadalupe Porras Ayuso izango da Liga Santanderren lehenengo emakumea lineako arbitroa bezala izaten. Hori da, lehenengo neska, arbitratzen duena Liga Santander baten, ezta? Hori da. Usten dugu pauso eta aurrera dela, eta, claro, hori da, oraintxe bertan, 31 urte ditu. Eta, aurreko urteetan, ez benago, oker, 16 urtekin hasi zen, hori da. Eta, hirugarren mailara iritsi zen, bakarrik demoraldi batez, arbitratu zuela, eta ondoren bigarren maila bera ego zuten, eta hor 8 temporaden zeharrean, hori da, ibili da. Azkeneko 2 urteetan, bigarren mailan ibili da linea bezala, eta orain lehenengo mailara igo da, eta pauso handi hori, ikustu beste bultzara bat, ikustu beste herri batzuetan, holako gauza jala ikusi direla, eta espero dugu, behar den bezala portatzea jendea, hori da. Eta, zeren, ni izbanago kerre entzun dut hau telebistan, eta baita ere, bigarren mailan ari zela, arbitratzen partidu bat, baita ere, gertatu zen hor, zerbait, hainbat liskar hori da, zerbait bota zieten, ez dakit zer gertatu zen, eta hori ez zindaula, gertatu, ez da, neska delako ezin daula hori gertatu. Hori da. Eta baita ere ipatuko dugu bigarren maila, lehenengo neska, Marta Huerta de Aza, lehenengo arbitra principala izan dela. Hori da, ez da, txartel horiak atatzen duena, eta partidu guztia eramaten duena. Hori da, bai. Albiste oso onak ikusten ditugu, 2019-2020 demoraldi honetan, pero pauso gehiago ematera aurrera, eta jarraitzea neska egindarra lortzen ez da, pixka bat, garrantzia lortu, eta kiroletan, pisu hori lortzea zen, ikusten da, geroz eta gehiago ikusten dira kiroletan, eta beste hainbat gauzetan neskaik, eta ni hori postu egiten naiz, hori ikustean. Ni asko postu naiz. Jarraituko dugu beste albiste batekin. Ni lehesan diazu pixka bat, neska bat ez zitzen nahi zenuela, edo zaidazu zinen neska hori edo. Sana Parayuelo. Bera eta zitengo dugu, da neska bat internazionala selekzio espainolarekin, 17 urte azpitik jolasten du. Ze kiroletan da edo ezakit hori. Eta hori ibiltzen da futbolean, eta aparte atletismo egiten du. Eta bi kiroletan ibiltzen da gelditu gabe. Osea, baldin badauka adibidez atletismoko konpetizio bat edo zerbait, joaten da eta gero berriro ere futbolera, bueltatzen da. Baina, bi kiroletan ibiltzen da, baina adibidez bere entrenatzaileek esaten zuten, adibidez atletismo nibili eta gero futbolean beste zerbait behar duela egin, eta orduan bestera batera eramaten duela, baina ondo.
Baina uste dut hori nekagarri izango dela pertsona dintzako, zeren, oso nabalima gaineraz bietan. Karrera asko, partidu asko, gaineraz gero, Espainiako selekziorik egon joaten bada, horrein neke gehiago. Eta gainera, hainbat kopa irabazi dituzte, bai atletismon eta bai... Benetan ona da ez da? Bai. Nik uste dut hori, askori gertatzen zaiela, bikiroletan ona izan da, bikirola gustatu, bat utzi barra izan, bestekin aurrera jarraitzeko. Eta, hemen ikusten dugu, Gainera, munduko txapeldunak izan dira, 2018an izan ziren. Zetan? Futbolean, selekzio espainolarekin jokatu zuten partidua, eta munduko txapeldunak izatea lortu zuten. Ikusten dugu, bertan jokalari ona dela ez da? Hori da. Baita arkazkiak korrikan. Hori da, eta Espainiako txapelduna ere izan da, 200 metro baietan. Eta... Nik uste dut, aukerako gorra duela horretik. Zeranak, kirol bat aukeratzea hori gorra dela. Gogora. Bietan ona izan da, hori bai. Kiroletek bizine bat baduzu, duzu aukeratu erra edo bat, edo beste, horren gaineraz ikasketa egin dudanak, nahiko lan izango duela. Hori da. Demora librerik gabe ikasteko eta nik ikasketa. Enago kiroletan apuntatu da, baina, nik hori nahiko gorra ikusten dut. Zure, ze opinio duzu ere, zuri kiroletan bat bineo gehiagotan ibiltzen zara eta, kiroletan baino gehiagotan oso nazara eta, zuk ze egingo zen du, zuri itzen zara ezbenago ger palan, eta futbolean eza? Hori da, eta tarteka pelotan ere. Hori da. Zuk, komentatu pixka, zuk ze aukeratu zen edo? Nik enuen aukerarik egingo ze, egia da adibidez futbolean taldearekin beti ezberdinagoa dela eta baita ere oso ondo pasatzen duzula, eta talde lanean baita ere asko ikasten duzu, ezta? Bai ingurukoekin eta adibidez partiduetan, ezta? Eta entrenatzaileekin ere, ez beti futbolari buruz aparte ere, eta pala eta pelotan da gehiago bakarrik eta lagun batekin eta horrela egiteko kirolak, baina ederki paratzen da baita ere, da esfortzu pertsonal gehiago zela ezakin nola esan. Hori da, esan. Desberdina da, dena taldean egiten duzu. Hori da. Eta palan eta pelotan desberdinagoa da, baina nik ezingo nuen aukeratu. Nik aukeratzen izu. Piskat, denbora pentsatu piskat, Zuri, ematen dizute aukera, kontratu bat firmatzeko futbolean, edo palan edo pelotan. Zukola, aurrera begira, ze nahi zenuke, zeren futbolak, sakrifizio gehiago ez daki, baina entrenamendu asko, ordutegi fijoak, bidaia asko baita ere, zeren, Espainia guztiko ligan parte hartzen baduzu, badakizu zer tokatzen, eta nik uste pelota gehiago hemengo goza dela eta pala ere bai, zuk zer aukeratuko zenuke edo ez dakit, hola ikusita, nolaka tiratuko zenuke zure bizia hortik irabazteko. Eske, nire ez pertsona bat, diruan baino gehiago, pentsatzen dut nola pasatzen dudan ondo kirolarekin. Niretzako kirola oso garrantzitsua da, eta orduan diruagatik ezingo nuen kirol bat aukeratu, naiz da batean gehiago irabazi eta bestean gutxiago. Baizik eta ikusi beharko nuen, momentu horretan, nuen egongo nintzen, baina bat aukeratuko banu, besteak genituen beste alde batera utziko. Egingo nuen igual, adibidez, urte batuetan bat, bestetan bestea, baina inoiz ez nuke utziko kirol bat egitez. Oso zaila da. Nik gustatzen da ikuste dizut, Espainiako selekzioarekin jolasten, orain goierriko gorezko mailan zaude ezta edo oker, ezta? Baina hurrengo urtean ja. Ez marrakaia oso ona da, eta kirol bat aukeratzea, inoiztek gustuko izan da, zeren, kirolaria zara, kirol gehiena gustatzen ezkizu. Bai, eta albalak gehiago ingo nituzke, baina denborak ziten baten. Gitarra eta pianoa eta ez dakit hor. Ez ere beste imat, instrumentu pasen dut eta nahiko lan ez da, baina ikasketak ja. Eske, eskolaren gatik izango ez balitz. Ez dut bakiro lehen. Oso zaila dela aukera bat egitea, zer hemen. Izar, nik orain zuri luzatuko dizut galdera, zu ere pelotan ibili zinen, eta futbola ere probatu duzu. Zuk zer aukeratuko zenuen. Kontutan hartu, euskal kirolak ere hemen daudela, esan nahi dut,
inguruan jokatzen direla eta gero... Bueno, galdera zaila, eskegia da, ni, LH bostarte, ni pilotan ibiltzen ditzen, ezta? Osa, asko guztien zaidan, baina, jada, maila baxuokin hasi nintzen jolasten, zeren ezin nuen, maila zarrauekin ibili, bueno, pixka bat jautzi nuen da pelotan hasi eta palan hasi nintzen. Eta palan niri ez zean nibizte krasi egiten, eta, bueno, orduan, orain asko gustatzen zait futbola, denbora libra doan ero, saiatzen naiz futbolean ibiltzen, eta eskola jarrita, nahi da ni pelotan aspaldin naizela ibili. Horremena, aztemen frontoian, oso gustura hartuko dudara, eskola jarrita, esan nigo oraintxe bertan, niri orain ere zorten pixka futbola probatu dara, baina niri gustatzen zait gehiago nire baloi hartu jun frontoira nahi dudan, hor lasai ibili, eta ez dakit. Zuk ere ezingo zenuen aukeratu ez da? Egia nik ez. Nik ere ez. Nik gustut, orain dela, oraindik hemen San Martino ikastolan egoela esanezkero, argi edukiko nuen, pilota izango zela, baina pixka bat, egia da hortik, eskolan gaudenean ibiltzen ditugula, kirol eskolarrak eta frontoian bertan inguruan egiten ditugun kirolak, baina gero ja hortik ateratzen zarenean eta kirol eskolara maitzen denean, asko kirol baten bila joaten dira, eta hor beste eratera probatzen dira, zen nire eskolan honean futbolan ibiltzen nintzen, kanpoan, baina orain ja desberdinagoa da, zer lehen ibiltzen zinen ikasten zen, baina orain da ja partiduak, eta izer, baina zela handian hasiko gara, eta ikusi egin behar da, desberdina da. Nire esanik pilotan, benetan triste geratu nintzen ziren, bueno, gazteoakin ibili barra, eta ezin aurrea jarraitu, niretzeko txikitan, orain zuak ez du nire futbola ikeragarriko gustatzen zaidala, hori niretzeko txikitan pelota zen, nire igual izaten dira ezin dutela futbolean nola jarraitu eta nik eratzen ez pixka bat, bai. Nik ere, bi urte egon naiz, eta pelota aldatera eta aukerak bat nituen, baina entrenatu horrela asko ezin nuen inguruan egin. Eskainiz ziaten zaldibian beste txapelketatean parte hartzeko, baina nik esaten nuen. Txapelketa oso ondo dago, esperientzia polita da, baina nik ezin dut kolaz joan txapelketa atera urte guztian nibili gabe, eta esan gero pelotan nire naizela, zer nire dut ondo entrenatu, eta txapelketa atera ondo joan. Ez du nahi bakarrik ondo pasatu eta listo, ez kirol bat aukeratzen baldin badut, kirol hori egin behar dut ondo eta listo. Eta hurrengo urtera begira gurasozi komentatu nien pelota falta montatzen duela. Eta entrenatzaileak ere galdetu zidaten hainbat galdera eta hurrengo urtera begira hor gabiltz ea zer egin. Bueno, orain, aurreko astean komentatu guen bezala, nesken piloteko elkarte atera da. Hori da. Bueno, kaya, nik horrik ustean dizu baitzere, nik ikusten zuzuri. Egia esan, albiste hori entzun nuenean, etxean saltok hasi nintzen, ikusi nuen eta atean nuen mobilarekin kaptura bat, pantailari eta guraso biali nien, eta oso polita izan zen hori ikustea, bazin garaia, egiten ziren txapelketak, emakume mastercap eta zeizer, baina horrelako enpresa sortu izan nik uste ondo dagoela. Asko indartuko duela, ez da, nesken pilota eta... Laro gehi emakume eta orain gainera ikusten dira, maila txikiagoetan ume gehiago daudela. Lehen ere izango ziren, baina aukera etzen eskaintzen, eta beraz baztertuago galditzen zen, baina uste dut orain gehiago ikusten dela. Maila batean amaiten zen, eta ja hortik aurrera, negotzuk aparte jolastu, baina hori da. Ez da zailago bidea aurkitza zailagoa zela, orain jada eginik elkarte hau, motiak elkarte asko zuen, orain nesken eginik, beste bultzara bat gehiago, eta nik uste baitere nesken pilota iritsiko dela, mutibena den famatu da. Eta, gaia, saioa maitzeko, hemen ari gara hitzi eta egin da, ja saioa aurrera doa, eta amaitzeko ordua da, baina, gaia. Mila esker gaurkan izateagatik, pizka komentatugu, hor baldin badago etere umeren bat ez dakiena nora duan, esateko, ez da saiatzeko, eta gusten zen egiteko, eta, aurrera dola, urteetan, aurretuko duzula bat eman, Morix ez dakaia? Hori da. Galdera batekin dia saio guztia pasa dugu, Bai, galdera benetan zaiteke zaila zela, zeren,
aukerak oso zailak izaten dira, oso zailak. Eta, bueno, baina aukeratu beharreko, ondo aukeratu eta ondo pasatzea da gauza, ez dirua, ez ondo pasatzea da gauza, ez da, kirol horretan, lan horretan. Eta, baina berdintasun bat lortzekotan esan nahi dut alde guztietatik lortzeko, esan nahi dut baldin bada bai ikusleen aldetik eta baita kirolen aldetik. Hombre, futbolan Madrilgo mutiak diru asko irazen dut eta neskik ezain bizte, hori da. Eta, hori ez da. Denok, berdintasun ez da? Hori da. Eta, orain bai, jada. Amaierara itxigara, ez dakitazken kolaborazio izan den edo ez. Baina... Horainik, baten baduztik erakintzazula. Hori da, baina hala ere, gure eskolan editzen gen, orain dela gutxi, bi irakasle kaldetu didate irratiaren gatik. Eta beraz, zure irakasleak ere izan dakoakoa dira, Eta, entzuteagatik, mila esker, ez da? Entzuteagatik. Mila esker. Eta, orain buruan kanta bat dut, eta bakizu zerena den? Ja, saia amaitzeko, kaiari egingo diot, utzi behot, berak aukeratzen kanta, eta dara zure esko geratzen da. Bai, ze kanta nahi duzun edo. Aste honetan buruan eta etxean kantatzen abilen abestia bakarra, Pello Reparazen berria da, Zetak taldearekin atea duen errepidean, eta beraz uste dut aukera bikaina egin dudala orain honetan. Kaia, bakizue, Pello Reparazen jarraitzaia dela. Nire izpa gehiago, Ez dela iguala zerretu egingo data. Ez, baina bai. Jarraitzaia suitua. Eta, saio amaiera eretxiz, hemen txusten zuen Zetaken, kanta berri hau. Aurrera, Pello Reparaz ere talde berriarekin. Eta, urrengo astera arte. Agur! Agur! Bederatziak tamar, uda asteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Ipeloze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura. Estan eren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarrenari honena, esan du batek iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Zu berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen, bide lagunak infernuan, zeruan baino lehen. Errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora,
bidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan ahaztuko ez dugun ura